Ai, ama lagunak, ehundoko festa antolatuko dugu gaur, sukaldean bai. Erromeri antzeko bat, eta horretagarako, 3 osagai behar ditugu gutxienez. Bat, jatekoa, hori ni jarrikoet. 2, eskusoinua, eta 3, panderoa, baina zerbait gehiago falta zait. Pertsonak, falta zaizkit, pertsonak bai, guantxe etorriko dira, musikeruak, adi lagunak. Kaixo lagunak, eguerdion, hemen txenao, osagai edana listo, eta festa azteko bi gauza falta zaizkit hemen, trikila eta panderua. A ber, non datozten, nondik etorriko ondian. Ei, bikote, zer moduz? Ondo. Hau palander, hau paitor, ondo? Bai. Eharra girua jartzen dezuena, jute esaten leku guztita, ez da? Bai. Eharra. Eta zu panderuaz gain, badakite bai txalapartakin eta ibiltze zehala dantzan, da danian, ez da, Aitor? Bai, txalaparta, bandera jozen... Eta dantzaitene, bai. Eta dek egiten, bai. Danetikan, ez da? Eta trikile nadia nahi, Bai, Dana, ematizu, zuk zegei egiten dezu? Bueno, ni txistularia naz. Txistulariare bai? Eta gero trikitilaria. Vale, hona. Bai. Aitor badakit beste gauza bate bai, badakit norbaitek arazoa baldin badazka ordenagailuan, zu beti presa dela laguntzeko eta gainea artista gutza zehala. Bai, ni artista nahi, baina laguntza, bai. Beti pres, ez da? Beti pres. Eta oso abila zea ordenagailuakin, ez da? Ordenagailuakin, bai. Claro, eta zukalden zemuz moldatzen zate. Bueno, egiten dugu zerbait. Egiten dezue, zuk? Ni... Jan. Jan bai, baina txokaldu ere bai. Artista hutza, gaur etorriko saioa ezin hobia. Ondo pasako dugu, festan ibiliko gea, eta gainengo dugu. Zukaldatu eta gero bazkaldu. Bale? Ados? Bai. Ados bikote? Adi lagunak, saio bikaina datorrela. Bueno, lagunak eta bikote garatuko izuet pausuz pausu, nundik noa ibiliko gean, zerbago egiteko garaian, bale? Ingo deuna da, zerbakin gauza oso berezi bat. Zeratikan, normalen, ohituta gaude, etxe guztitan, berdiak entze jau, berdia botatzen dugu untxientzako, edo egiten dugu oso txiki dianian igual entxaladan erabili, edo igual gixau bat iten duena erabiltzen du, baina askotan ez ditugu erabiltzen. Eta gaur ingo deuna da, bolatxo berezi batzuk berdiakin. Ingo deuna da, berde guztiak endu, eskaldatu da egosi txiki bat eman, eta egosi txiki hori eman da gero, ingo deu zukatu, eta berde horrekin, ingo deuna da, bolatxoak gehitzen gazta, arrautza, beste gazta mota bat, botako dio bogixetua, eta hola, bolatxokiteko testura goxuan gelditzen danian, ja listo utziko ditugu, egosi, eta gero plateraratzeko, bale? Eta bolatxo hauei deitzen zaie estrangolapreti. Eta dia bolatxo berezi batzuk, eta ingo dituguna da lagundu gaztan krema batekin. Ja nola gazta bat, 2 gazta, 3 gazta bat gehituko dio, eta hemen ingo duguna da gazta urdinakin. Eta esnegainakin krematxo bat. Zutan jarriko dugu esnegaina, gainean botako dugu gazta urdina, zanpatuz krematxua bilakatuko dugu, eta ikusiko dugu grumitok edo puxketa batzuk, batzutan gaztak gogorragoak izaten dira, batzutan ez dira hain ondo disolbitzen, eta orduan ingo duguna da iragatzi fin-fina gelditzeko. Baina hori ikusingo dugu, haber nola gelditzen den. Eta baitare, lagungarri, beste 2 gauza ingoizkio gero gainetikan botatzeko. Perretxiko batzuk, baratzuriakin salteatuta, eta gero frutu lehor batzuk, ingoitugula de bai, sartagian gorritu, gero txikitu, morteron olio pixkatekin zanpatu, eta gainetik botako dio ere bai. Ados? Bueno, hau esan da, lanian jarri bihar dugu. Eta lanian jartzeko, beitu, zuetako batek, aldu nahin da, bertatikan. Berde atea, beitu zer erresa dan, jartzen da horrela,
iten dio hemen, hola, eta gero, bat alde batea, bestea, hauek utziko ditugu gero norbaitek ja egosita bere gauza egiteko, eta holatea behar diogu, bale? Denai. Eta hau ingo dugu egosi txiki bat eman. Eta beste alde ere bai behar detena da hemendikan, 3 ale baratzuri zurituta, bale? Venga, hau zuen kontu, eta nik hasiko naiz adibidez frutu luerra hauek gorritzen lapikoan. Eta hemen inbiar da lana eta mingaina eman aldi berian, bale? Venga, ekin diezaiogun, hasi lanen. Eta kontatu bikote, nola ezagutu zinaten? Zue badakit, gutxura, auzo berdinekoa zeate? Auzo edo baiara berdinekoa nundarra zeate? Aiaraldekoak. Aiaraldekoa biak, ez da? Bai, biak, ni Zegoiengoa naiz, Vale. eta... Etxegoiengoa eta zu, Lander? Nik Urduñakoa naz. Urduñakoa zera. Bizkaiko hiri bakarra. Vale, epala, gaur hemen, ez da... Festa bakarrik egongo, Ondo. Vale, betu, hola, listo. Gero, hola, inbipusketa, Aitor, eta hau listo, vale? Urrengoa ikendu, vale? Venga, zure kontu. Eta nola ezagutu zinaten? Nola elkartu zinaten biok? Bueno, Aitor eta biok ezagutzen gara betidanik, eskualde berberean bizi gara eta beti kulturarekin oso lotuta gaude. Ona. Eta eta Aitor eta ni beti gaude prest edonora joateko. Edonora, xarma daun edonora, ez da? Festa daun edonora joteko. Orduan, Festan, beti joten naiz ipagalde da, ipagalde da ikuste da maskarada, eta gero batzuetan noten nahi tekitriza, Euskal Herriko tekitriza guna, eta han batean Lander agertu da. Ja, osea, zu zeunden festa eta han de repente Lander agertu zan. Bai. Eta Lander ze trikitisakin agertu zan edo nola agertu zan? Ni ospa egin duk zazpiet inguru, eta Ander... zu 7 urte inguru zenituen, ez da, Aitor? Lehenengo aldia, igual, egon ginena. Eta ni 14 bat, edo. Osa, biok nahiko txikiak zinaten, ez da? Bai, nigo goratzen dut, egon ginela, Aiara dantza taldeko 20. urturrena, aurten 40 urturrena ospatu dute. Baina nik egon nintzen txistua joten... 20. urte hurrenan. Bai, eta hor elkarre zagutu zinaten. 20 urte. Oain dela 20 urte. Aitor... Aitor zan... 7 urteko aur bat, ez da? 8 urtekin. 8 urte txokin. Vale. Eta, hortik ona, zenbat lekutan jodezu elkarrekin? Leku askotan. Leku askotan? Leku askotan, Aiaralean, Euskal Herrian, gero Euskal Herriatik, Granadan ere egon gara. Osa, kanpoan ere bai, jute zate Euskal Herretik kanporare bai, Bai. Granadan egon gara, eta... Eta leku askotan. Bikain. Bueno, eta badakit guain bian artean gaina proiektutxo badakazuela aizeatela diskatxo bat ateatzen, ez da? Bai, kriston lana egiten ari gara, egia zan 3 urte inguru daramagu... Proiektu honekin? Bai, berez da rekopilatorio bat, berez gaude grabatzen Bizkar taldearekin. Bizkar taldea, 80 hamarkadan, hemen... Ferminen garaiak, beti zegoen rock and rolla atopera, baina bazegoen polka egiten zuen jendea, bere garaiak. Egiten ari garen diska da, orain dela 40 urte, entzuten zuten musika, oraindik jarraitzen du entzuten, ze diska bere parte tradizionala, sinfonikoa, bere parte de orkesta edo bandakoa dauka, eta orduan badira, hemengo kantu batzuk edo euskal dantzak nazten du dena. Euskal dantzak, euskal folklorea,
Bueno, da, como Bizkar taldeari omenaldi bat, eta euskal kulturari omenaldi bat. Ona, sorionak egiten izatenagatik. Eta bertan, zenbat abesti topatuko ditugu diska honetan? 20 abesti. 20 abesti? Izango da, Epa, diska ona. bat, baina berez, 2 diska dira. Horregatik, hemen jendea etortzen da, 4 kantatea ditugu, 5 kanta, diska batin dugu 8 kanta, eta zuet, tenga, 20. Eta gainera oso landutak, ze, karo, abesti bakoitza oso desberdina da, eta, karo, diskan ez duzu abesti bat berdina topatuko. Gainera dago denetarik, bibolin korda osoa, metalak, trikitixa, panderoa, dultzaina... Eta orduan, biok bakarrik ez zaudete, jende gehiok hartuko du parte. 15 pertsona. 15 pertsona. Eta gero abeslariak ere nahiko variatuak dira. Eta gero honena da... Artista. Eta gero honena da, diska honetan ez dagoela inora famaturik. Vale. Eta dana gara kaleko... Kaleko jendia, kastakin... Kaleko artistak... Baina plaza gizonak eta plaza Andreak, ezta? Kultura kalean mantentzen dugun jendea eta talentuzko eta pertsonalitatea dugun jendea jotzerako orduan. Orduan geratuko dela... Bueno, eta ni parte hartuko du, diskan. Eta diskan ze ingo dezu? Panderua jo, dantzatu ingo dezu, ze gauza ingo dituzu? Ingo duke bakarri jo. Bakarri panderua jo. Vale, txalaparta eta olakoik ez? Ez. Txalaparta ez. Eta diskan ez, horretan ez. Vale, ontan ez. Oso ondo. Bikote, labana ondo moitzen dezu, Ezin hobe. Guainin behar deuna da, txukundu dena pixkat. Baratzuria hemendak augero salteatzeko perretxikuk, hauek, utziko ditu gordeta, egosi eta martxan jartzeko nahi deun beste errezeta batentzako, eta bitartian ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea. Zuei ondo jatia gustatzen zaizu, ez, Bai. Donostin jatetxe asko daude, ez, da? Bai. Batzuk arrakastatxuak dira, eta bat da Astelena jatetxia. Da Ander Gonzalezen jatetxia. Eta bertan dago Jokin, sukalde buru, artista hutsa dela, nire laguna, eta jungo gea bere gana, eta ingo izkigu malkoi jarrak usten dut. Ikusiko zuen, ze platerre jarra. Guazen bertara. Kaixo, Joseba, Jokin naiz, Astelena jatetxeko zukaldaixe. Udaberrixea jauzagunez, hilerrakin indeko platertxo bat jateko gonbidapena ematizuet. Bazen barrure. Astelena jatetxe 1970 hamarkadan irik izan, eta proiektu natzean, danok dakizun bezala, Ander González dago. Eta, ja urte asko die Astelena irekizala, lehenengo Konstituzio plazan egon zan, taberna txiki bat izan zan, eta ja 1987an erabaki zuten ja jatetxe modura irekitzea. Hor ikustezuen grua hori ikusi nunen, galdetu nun, aber zertako zeon hor edo zertzan, eta esan zidaten, lehen jatetxe izan aurretik, platano biltegi bat zala, ez? Anderrek, bere ikasketak Irizarko eskolan nintzitun, oindala urte asko, eta gero hiriko toki ezberdinetan ibili izan praktikatan. Nik nire ikasketak Irizarko eskolan nituen, eta bukaera baten, erabaki nun Donostire lanea etortzia, porque azken finin sukaldaixentzako toki oso dara da, ez, Donostire laneako. Eta, entrevistak eginez eta irakasleekin nitzeinez, aiatu nintzen Anderrekin nitzeitea, eta honaxe heldu nintzen, eta ordundikan hemen txela. Astelena jatetxe Donostiko Aldezarren alde batea dagoen, ensantxe esaten zaion auzuen dago, Euskal Herria kalian espreski, oso zona zentrikue da eta lan oso ondikena zona. Jatetxe bi espaziotan dago banatute, goiko pixuta bekue, eta goxen normalia mai txikik eta mai ertainek izatitugu, eta behien ja mai handio egiten dugu lan, eta aparte dazkagu 3 erreserbatu, pribazidade gehiago dakaten 3 mai gehiago dazkagu. Astelenan garaiko produktukin lan itea importantzia onditxan batexo, ez? Eta horriak gehiago lantzen dugu, kartazkanpo temporadako produktuak lantzitu, ez? Eta arraina esango nuke dara, ez? Etxo honetan gehiena ateatzen den produktua. Jatetxeatik itzien ondoren, momentu honetan, sukaldea pasako gara nahi bazue, eta garaiko produktu bat daztauko dugu, eta kasu honetan, iar malkuen platertxo bat izango da. Bakarko proposamena hilerran plater bat izangoa, eta osagarriak, patata purie, urdei azpiko iberikue, arrautza temperatura basuan iten duen arrautza bat, eta irugia rondue. Eta gero jarreko jo, hilar protetxo bat, platertxua
kolore pixka gehiago emateko. Oso garrantzitsu da plater hontan temperatura asko ez ematia, ezta? Orduan, zartain baten jarriko dugu gatz pixkat eta urdaiazpiko pixkat, eta urdaiazpikoa olioakin pixkat dantzan hasten da momentuan, sartuko diogu iarra salteatuko dugu pixka bat, eta biro pixka bat emango diogu salamandra, pixka bat bakarrik. Horrekin nahi duguna da bakarri da produktua berotzea. Porque pasatzen bagea, iarra oso sensiblia da eta puskatzeko arreskoa da, ezta? Arrautza temperatura gasuen, labean sartzen dugu, vapore moduan jartzen dugu, eta ordu erditxo batez eukitzen dugu bertan 65 gradutara, teatzen zaigu orduan arrautza xua bia, esango genuke zuringoa pixka koagulatzen dela, baina gorringoa gehatzen zaigu kremosua. Plater honen kasuen oso garaiko plater bada, ez? Iar malkuek asko jota bila bete aguantatu leikek, askoz gehiago ez du aguantatzen, eta garai hauetan astelenan normalian beti izan dugun platera da, eta jendeak asko eskatzen dugun plater bada. Orduan gero enplatatzeakoan, patata krema azpina jarriko dugu, inguruan jarriko dugu ilar malkua urdaiazpikoakin, eta erdian gure arrautza temperatura basuan eta gainetiken jarriko diogu irukia rondua. Eta bukatuko dugu brotetxoa. Asko apreziatu daun produktua da, lan handia dugu, benetan. Eta horrek ematen dio izena, azken finean testura hori da, ez? Kabiar vegetala esaten zaio, azken finean ilarrak azal fin badauke eta barruan gehien bat ura dauke, ezta? Ur hori oso gozua da, horregatik dauke alako balorie. Bueno, oso ikusi dezue gaur temporaldixe mantentzen ze plater goxoin deun, ilar malkuekin deun platertxo hau, así que bagizue, astelena restaurantien nun daun, nahi dezuen etortziak ezuela eta egungo baitu. Gora Donosti, gora Jokin, da hau pastelena. Ai, ama, gauza goxua, Zeitxura zekan horrek, Kategorizkoa, Arrautza txorik gero, paparra jarri esunean ja. Oi, ama. Eskerrik asko Jokin, artista hutza aiz, pertsona hundila, eta sukaldari pertsona besan jainakua. Besarka da hundi bat, eta urren arte, iresa jongo haituk. Bueno, gurian jarraitzeko, hemen errezetakin. Hemen dazkau, xigortu ditugun, frutu lehorrak. Eta horrekin lander, ingozu majau bat. Majautxo bat, olio pixak gero botatzen jungo zela, gatza ere bai botako dio. Dana ez sartu. Osea, dana batea sartzen bazu, kosta iten da. Orduan, sartu pixkat, geho beste pixkat, eta pixkanaka. Eta geho jutezea olio pixka botatzen, eta ere bai jungo zea, gatza pixka botatzen, bale? Eta orduan gero hori preste hongo da oliotan, plateran gainetik botatzeko, bale? Beste alde indeuna da, hemen, atera ditugu ja, hauek, egosita, eskaldatu txiki bat eman dio, guain, kenduko dio, soberan dakan ura, horrelaxe, bale? Ditu, hola, pixka zanpatzen, ateratzen zaio, soberan dakan ur guztia. Zeratik, ura balin badaka, gero bolatxokiteko garaian, gero ogi xetua pila bat bota bihartzai. Orduan hobeto da, aldan urdena kendu. Eta honek, nik ingo jo txikitu, eta gehitu behar diago arrautza eta gaztak. Orduan, gaztak gehitzeko, Aitor, zuri jarriko izut lanian, bale? Bale. Baitu. Badakizu raiatzen gazta, raka. Noiz baite botako, zeu makarroia gainetik ez da? Gaur botako zu ontzi barroa. Nik ingo izutena da. Hau, moztu pusketa. Eta zugun bihartzea. Horrela, raiatzen, asalakin gelditu arte, bale? Gero asala, botako dugu organikoa, bale? Venga, hau zure kontu, hoi zure kontu, lanak banatu ditugu, eta guain mingaina eman behar dio. Baltik elkarrekin lan oso txukunak iten dituzuela, baina zuen aldetikan ere lan desberdinak iten dituzue, ezta? Zu adibidez, Aitor, korrontzirekin badakit ibiltzen zehala, ikusi, izun noiz, ezta? Bai, Ez nago naztuta. Bueno, korrontzirekin, bai, aia aldekoa etorri, eta ni, jotzen, Zu behaekin jotzen, ezta? Jotzen, eta betade, dantzan. Dantza iten ere bai. Biak. Korrontzirekin oso dantzari finak ibiltzen dira, Eta ze gustatzen zaizu gehiago, jotzen edo dantzan ibiltzea? Ni biak. Bilak, ezta? Batutan bat, abestetan bestia. Bai, ze ni manago aia da dantzatalean. Bai. Eta korrontzirekin Ibiltzen zea. Dantzan. Baina aiala aldean bakarkan edo Euskal Herrian bueltaka ere bai? Bueno, aia da dantzatalearekin, korrontzi etorri, Bai. eta dantzan,
ni dantza eta panderoa. Vale. Eta gustatzen zaizu orduan korrontzekin ibiltzea, ezta? Ni gustatzen zait korrontzekin ibiltzea, bai. Karo, zu festa da honleko guztitan guztua ibiltzea, ezta? Eta korrontzi beti festa ibiltzen da, orduan zuretzako aproposa da, ezta? Orain korrontzi leku askotan munduan zehar. Bai? Euskal Herrian, da bai, Euskal Herritik kanpo. Bai. Eta zu behaiekin kanporare bai juntzea, Euskal Herritik kanpora? Ni bakarrik Zu bakarrik hemen? Euskal Herrian. Euskal Herrian, bakarrik. Euskal Herrian, baina aialatik. Aialaldian, ados. Lander, eta badakit zuk ere bai, aparteko talde bat badakazula, ezta? Bai, bueno, Radio Revolución, bueno, hemen geneukan taldea, baina, karo, pandemia etorri zitzaigun, 10 musikari ginen. Vale. Baina pandemia etorri zitzaigun, eta, bueno, pandemiak azkenean, banda, karo. Banda desagertu dinda, edo batzuk jundia eta bestiak etorri. Orain gaude, gehien bat, Euskal Herrian baino, kanpoan kontzertuak emoten. Zemen ere, bueno, zaila egin zaigu pandemia eta gero, Martxan jartzea dena, karo, gainera 10 musikari ginen eta geratzeko oso zaila zan. Zeba geuden, Euskal Herriko punta ezberdinetatik. Orduan, pandemiak apurtu zigun pizka bat proiektua. Bai. Eta gero, bueno, hasi gara berriro erdiberpisten esaten den bezala. Baina batez ere kanpoan egin ditugu. Eta nondik noa ibiltzen zeate? Alde batetik bestea, bai Euskal Herri mailan kanpora erteatzen zeate, nola zoaz? Oso ondo, pixka gehiago, bai, bota. Bai, azken urteotan Kuban egon gara, bueno, grabatu genuen... Kuban ere bai? Grabatu genuen diska bat Egren estudiotan, bai. Kubako estudio zarrenean. Bai. Eta gero diska hori banaztu genuen Pablo Milanesen etxean. Eta egin genuen bira bat Kuban ere, hori, Kubako gobernuak gonbidatuta. Egin genuen Labanatik Guantanamora, autobusez 17 ordu sartu genituen irla zeharkatzeko. Katxila, mar. Buena fe taldeagaz. Eta orain, adibidez, pasaren urtean Mexikon egon ginen, biratxo bat emoten 2 hilabete ingurukoa, Ciudad de México, Tepik eta Guadalajaran. Eta horten, bihar, ja, noa berriro Mexikora, joango gara Jurgi, taldeko abeslaria eta ni hemendik. Vale. Eta pasaden urtean erabili genituen musikariak hartuko ditugu berriro. Beste bira bat egiteko, baina bira hau izango da ja potoloa. Una. Bidaiatuko dugu Pazifikotik Karibera, Karibetik Pazifikora, gero... Zein bita, sukaldari bat ez dezu behar, Jungo beha, dantzari bat ez da sukaldari bat ez dezu behar, ala zer. Jungo ginean behaekin Mexikoa, ez da, Aitor? Bai. Jope! Bai. Ai, ama, ze ona. Egainan Mexiko nahi asko gustatzen. Ondo nao, behin bakarrikan, eta pena matizat gehiotan nengo nintzen. Ze ondo jaten dan. Gaina, bidaiatzen dezu urrutira eta hizkuntza ulertu itezea, Ze ona dian... Michelada, deitzen dira, hola, Michelada, gara garrogoia, nola pikante toki, nola pajita dana pikantekin, ze gauza ona. Eta geroan oso gastronomia ona dago, molea, eta gero ere txilakileak, eta... Zenbat tako mota, entxiladak, gorditak, txakoak, burritoak... Jaten abila zea orduan ez da, Bueno, eta honena da, bira gure kabuz egiten dugunez, naiz eta Mexikon promotore batzuekin lan egingo dugun. Bai. Bira gure kabuz antolatzen dugunez, aukera hori daukagu, nahi dugun tokian bazkaltzeko. Zuek antolatzen zeate. Herriko jendearekin egoteko eta egia esan da, benetazko bizitza nolakoa den ikusteko. Promotore batekin, hemengo promotore batekin, nik uste dut ezinezkoa izango zala, ze haiek ja hotela eta dana oso lotuta. Eta oso artifizialagoa egiten da. Ez da, zuek ibiliko zate kalian da, eta herriko jendeakin. Guri gustatzen zaigu kalean jatea, bertako postuetan, jendearekin berba egitea, ezagutzea, benetazko, bueno, bidai, badira opor musikatuak bezala, baina beste... Eta bidai kulturala ere bai aldo. Baina beste... Zentsu batean, ez ditugu igual monumentuak ikusiko, igual baten bat bai, baina joango gara batez ere bidai kultural eder bat egitera. Ze ona, ze ona. Bueno, orduan abisatu, sukaldari bat eta dantzari bat behar batzu, Nita hitu jungo beha behiekin, ados? Hombre. Eta, ze musika mota joten dezu ezeaz? Egingo dugu
aurten adibidez joko dugu, bueno, Mexikon sartu gara eska zirkuitoan. Bai. Kumbia ere, gu jotzen dugu eska, kumbia Bikain, eta oso, reggaea nahiko. batez ere. Guen bota, arrautza, bertara ere bai. Eska, kumbia gero eta gazta. reggaea jotzen dugu batez ere. Puskatu eta bota barroa. Baina egingo duguna izango da, hori, eska zirkuitoan, eske pasaden urtean, karo, gu baditugu ja 15 kontzertu inguru lotuta emetik. Baina ara iristen garenean, karo, pelikula aldatu alzaizu pilo bat, promotoreak ezagutzen dituzu, eta bertan esperoz dituzun estenatokietara salto egiteko zera. Ona. Baina, bueno, Lander, zuia basoaz, ja jakinda, ja onda zaude, eta ja zoaz Bai, bigarrengo bueno, bidea egitea, tengo bidaia polita izango da, zeia jarraitzaile pilo ditut zaretan, egia esan, igual mesikar gehiago jarraitzen dizkidate, Bai, Mengo jendea, baino, danak idazten, zure akordeoia faltan botatzen dela, Bai, noiz etorriko zaren. Horrek eta- ilusioa eman behar ez da, Bai. Putzuan beste aldean jogun da, jendiak nola maite Pasaden dizu. urtean adibidez, egin genuen kumbia elektroniko bat, Puerto Vallartako rapero batzuk Bai. kalean ezagutu genituen, eta ja danak idazten, Puerto Vallartara baldin basatu zie, esan eta egingo dugu zerbait, Ona, Bai. ona. Bueno, Aitor, eta badakit Kepa Junkeran omenaldian egon zela hor buru belarri, ezta? Bai. Zure girua jartzen Bai. bertan, ezta? Bai, omenalian, bai, omenalia musikariak egin diogu Kepa Junkerari omenalia, Kepa Junkera nos ha abierto puertas, nos ha abierto puertas eta bai, orain iktuz eta hori, bai. Kuba botatzeko eta bere onduan egoteko eta Bai, bere bai. indarra bialtzeko, ezta? Eta indaga hartzeko ere bai, Ze ona, eta ze ondo indaga Kepa Junkerari. eta ondo pasa dezu ere bai, ezta? Bai. Eta kriston jaia. Kiston jaia. Bueno, egun zen, munduko musikaria. Obenenakin da ospetsuenakin da danakin, ta zu tartian, ezta? Bai. Una. Beitu, hau laga behar dugu guain, testura baten bolatxokiteko, beitu, Orduan, oso ondo dena nahaztuta, baino, bota dio gazta freskoa asko. Orduan, beitu, hau da hor pixkat, pegajo zua guain. Eta orduan, botatzen jun behar geha, hogi xetua, Bai. lortu arte, testura bat, bolatxoakin izateko, bale? Orduan, bota dio pixkat, baino, pixkak gehiago bota behar dugu. Nola gazta freskoa desente bota dio, da gazta freskoa urasko dakan, botako dio hogila, puntxoan jarri arte. Hori nastu, eta listo. Orduan oso ondo pasa ez omenaldian, ezta? Bai, omenalian bai, oso ondo pasatu egin duk eta ondo. Parranda ondila, berandu arte. Bueno, berandu arte, ez bakarrik, bueno, Egunez. egunez. Vale. Afalduta, gero etxea? Pixka gehiago ere, bai, pixka gehiago dana kontatu, Bueno, nenengo bazkaldu zian, eta ja omenaldia. Ados. Bueno, hemen, gauza asko aurreatzen nahi, Gero inbiar dituguna da, perretxikok baratzuriakin, hori earki zoaz, ezta? Lander, Bueno. itxura erra daka. Bai. Azkenengo hauek botako ditugu ja danakola botatzeko, Ondo. eta, guain, hauek, txikitzituzunean, gero botako jo bolilua bildurri gabe. Vale. Bai. Gatu behar dute Vale. pixkat dantzan, gero plateretik bota alizateko, bale? Vale. Gatza bota diozu? Bai, bizka bat gehiago igual. Ez, nahiko, pixkat nahiko izaten da. Vale. Vale, hau listo dakau, hori ere bai, gazta krema gero igual igeratziko deu, ikusiko deu. Eta, bueno, ingo deuna da, leheno ikusi deu erreportai bat, ikusi deu ze iarra prestatituen, bauen jungo gea gamifikara. Eta ikusiko ditugu nola hasten dian bertan zerbak. Guazen bertara eta guantxe gaude bueltan. Kaixo, Gorka Irezabalnaz, beti bezala hemen goreko nire ekoizpen ekologikoan gauz, gamizfikan, eta gaur azelga koloredunak erakutsiko dizkizuet. Guazen! Ikusten duzunez, penkietan dauz kolore desberdinak, eta gero ostoak,
berdi ilunak dituzte, beti bezala. Azelgak, amarantazioen familiakoa diez, erremolatzen bezala. Oso preziatuak dira, bai bere zaporeagatik eta bai bere kolore biziengatik. Oso landare gogorra da, urte osoan zehar jasotzen dugu, eta guk, gure goizpenean, egiten duguna da maiatzea ekainen tartean erein, eta gero urte osoan ja jasotzea. Azelgei egiten duguna da lurra sakondu eta biguna itxi, satza askorekin, eta asko gustatzen jakie, ezetasuna izatea. Hortaz, guk ureztatzen dugu udan 2 egunero, eta neguan 3, 4 asko jota, depende zenolako eguraldi izaten ditugun. Sukaldaritzan aholkatzen dugu, osto handia diezenean, banatzea penka alde batetik zuritu, egosi, eta gero albardata jartzea, ostantzin gero ostoak, egositxe sartaginen salteatak edo beste barazkiekin egolako piztuak egiteko, eta niri asko gustatzen da azken era batera, osto txikerrak, beti entxalatan nahaztea asko gustatzen dauzke. Lurreko zaporea dakie, bai erremolartzan antza, pizket finagoa, eta hau koloredun penkak edo koloredun azelgak, beste batzuek baino zapore gixo dakoia. Eusaugarrietan oso kaloria gutxi dauzkate, eta A eta K vitaminatan oso aberatzak dira. Kaltzio, magnesio eta potasiotan oso aberatzak dira. Eta oso aproposak dira bihotzerako, arteria presioarentzako eta ezurrentzako. Dakizuenez, nire goizpen ekologikoan mimo askorekin landatzen dugu eta ez dugu erabiltzen kimikorik. Salmenta zuzena egiten dugu, bai Bilboko gure lurreko merkatuan, zapaturo, ostantzen dendatan, partikularrak edo otzarak eta eskairak egiten ditugu, eta azkenez gure negutegietan baita ere saltzen dugu. Beno, Joseba, hau izan da dana gaurkoz, eta beste baten aurkeztuko dizkizuet olako produktu eta barazki ederrak eta gozoak. Beste bat arte, agur! Aupa gorka, nahusia bil, ze txukunakaken baratza guztia, eta jarraitu horrela gudanoi elikadura eharrakiteko. Ze gogon, eta ze penka berexik ekarritun, koloriakin da. Bezarka da handi bat, eta esan dakua, urren arte. Gurian jarraiteko, hemen linden gauza bakarra da, ura jarri berotzen, bolatxok prestatuko dituzue, eta gero bertan negoziko ditugu, bale? Beitu, bolatxuei, ja, ogixetua botatzen, bere, itxura eman diogu, garrantzitsua da, ezotia oso peajosuak, zeatikan bestela, ezin dia bolatxoak prestatu. Hemen ja, Aitorre prestatu dugu, masatxua ezin hobe, eta guain, beitu, alda, hartu, zatitxo bat, emango zu goiara bat. Goiara bat hartzen dezue, hartzen dezu pusketa bat, pusketa ondia zuo, holaxe, bolatxuak, eta holaite jo. Nazu ezpeatzeko gehiagi, ogixetu pixka bota eskuan, holaiten dezue, eta bolatxuak listo dazkau. Bale? Jarriko izut hemen platertxo bat, botako jota azpin, ogixetua ezpeatzeko, eta ingo zuena da, bertan jartzen jun. Bale? Gero egozi, saltzakin plateraratu, perretxikok, eta hemen indeuna da, behitu gauza ze harra prestatu den hemen, behitu ze, praline bat emateo iaia, praline bat zela, ez duk du krematxo bat hemen frutule horrekin, hau geho, kainetikan botatzeko ere bai, gauza ezin hobia. Bueno, jarri zue bilok, bolatxok iten, hemen dakazue masa, hemen ogixetu pixkat ezpeatzeko, eta nik ingotena da, gaztan krema iragazi, eta perretxikoak salteatu. Venga, banoa. Bueno, bikote, eta jarraitu berezue kontatzen gauza gehiago, Bale? Bale. Bueno, eta beti, trekitelari taldetan, beti oten da bat zerillu gana eta bestia xelebreo, ezta? Zein da zerilua hemen? Hemen ez ni zerillu ikanto batzen, ezta? Ez? Ez. Bilak artistak, bilak zeatek giro hartzen dezen. Ni, artista, bueno, artista izen naiz, lehenengo izen da, ni hasi naiz,
artistakin, takolo den bideotan, eta ja... Kolon bideotan, bai, Bai. Jope, dane apuntatze zehazu, ez da, Aitor? Bai. Jope, ze ona. Bai. Eta, bueno, nire ama, ikusi du, ni dantzan, takolo den bideotan, Bai. eta ja, sartu, aia da dantza tonenekin. Hombre, esan zuen hemen honek doaia dazka eta aprobetxatu inbiar ditugu. Bai. Eta gaina, garrantzitsuena da gizua, zu ondo pasatzen dezu, ez da? Bai. Ba, aurrea. Eta horrekin, orain ja, artista nahi. Vale. Eta zuri ze gustatuko zitzaizun gehiago. Adibidez, trikitilari bukatzi izaten beti, o dantzari, o txalaparta jotzen. Ezin da aukeratu zaila da, ez da? Aukeratzia. Trikia, ni nahiago duk, ni dana. Dana. Baina gustoko duk, txalaparta, hori bai. Vale. Txalaparta igual gehiena gustatzen zaizuna, ez da? Bai, gainena, baina... Baina dantzare bai. Dantzara bai, Claro. dana. Eta zez dantza mota egiten dezu. Badaki gaina gaur etorri zela pixka lesionatuta, eta ezin dezula dantzain, ez da? Penakin gaude hemen, penakin gaude. Penakin bai. Bai, zure bai, ez da? Nire bai, iztripo bak izan nahi eta eskiatzen, baina, Bai, eskiatzen ibiltzen zere bai? Bai. Opei. Eta, zer hartu dezu, porra letxe handila? Letxe, Norbaiten kontra edo nondik erori, salto bat iten edo zer? Norbaiten kontra. Norbaiten kontra. Eta ja, dantzak eta trikia, palau. Mikatxiz namarri. Eta bestia zen museon txokatu zinen bestia. Bilak lesionatuta. Biak ja lesionatuta. Bilak lesionatuta, katxiz Baina panadakin ez. Ez, vale. Eta, Lander, zuk ze gauza gehiago dituzu, a ber. Zure kirolaria zea, gustatzen zait paseo luzeak ematea, ze sortzaileo garenok. Vale. Karo, bidaiatu behar dugu, nik adibidez, bizitza nahiko bakartia egiten dut, gero ere jendearekin biltzen nat, zerbait hartzeko edo. Baina beti gustatzen zait, isiltasun puntu hori eta naturan galtzea, eta gustatzen zait, hori, paseo handiak ematea, batez ere hiriburutik kanpo, naturan galduta, eta hori ideiak, adibidez Mexikora egingo dudan bidaia ere izango zait, musika sortzeko, biziko dudan esperientziak, eta batez ere esan dizudana lehen. Bertako bizitza ikustea, ze promotore batekin normalean ez duzu aukera hori biziko duguna. Claro. Ona. Eta, ze gustatzen zaizu gehiago? Holtza baten gainean jotzia, erromeria baten ibiltzia... Bueno, azkenean ni musikaria naz, orduan ez dut... nik uste dut bizi izan ditu dela esperientzia unikoak, ezaten dena, izan dut leku batzuetan... A ber, bereziena, zein izan da leku bat bereziena? Bereziena, estenatokietan adibidez, oroitzapen honenak ditut Euskal Herritik kanpo. Ego Amerikako jendea da izugarria. Hori da beste planeta batean. Murgiltzen dia festan. Nola bizitzen duen, trikitizako lehenengo notak jota. Jende guztia emoten du izar handi bat zarela, ez dakit sentsazioa. Eta gero estenatokitik jaitsi, eta jende guztia jakin nahi du, non jarraitu dezakezu zure musika. Eta pasada bat da, denak argazkiak eskatzen, eta... Pasada bat, ematen du famatua zarela. Hori da zuen musika barroaino sartzen dalako, oio ipurdia jartzen horietako musika da, eta barroaino sartzea, eta hori oso baliagarria da. Eta zuk, nun nahi duzu, holtza batean, erromeria handi batean, erromeria xume batean, nun gustatzen zaizu gehiago? Ni, erromeria. Erromeria gustatzen zaizu gehiago. Bueno, erromerian gustatzen zaik, nire argazioak, mira, gaztelania eta euskalduna. Eta, orduan? Eta, nire aita da euskalduna, eta nire ama da euskalduna, baina castellana. Biak. Vale. Eta, horretik, erromeriak egin duk. Gazteleraz, Kastillan eta Euskal Herrian. Nire sustraieko lekuan.
Ona. Baina zu Aitor Euskaldun peto-petua zea. Bai, Eh? Euskaldun beto nahi, bai. Ona. Sortrailetik, ondo, nire sortrailetik, nola da, ni jaio naiz Euskal Herrian. Claro, eta zu zera bertakoa, peto-petua. Ona. Lagunak, hementxe, behitu. Sartu ditugu, eta hauek egiten dira, enoki noiz behit jandezue, enokiak. Badakizu zer dian enokiak. Hola, patatakin iten dian pasta bat bezala hola potolituak dianak. Bai. Barroa sartzen dira egosten. Eta badakizu noiz dauden inda. Behaiek gora etortzen dianian. Orduan, hauek, sartu ditugu, horre egosten daude, eta goian jartzen dianian. Flotatzen, ja, inda ongo dira. Eta zuekin berde zuena da. Eskua garbitu ondo, eta gaurko saioa bukatzeko zeo joko zue, ezta? Bai, noski. Zeho behar da zue. Baldak ez zue prestatuta zerbait. Bueno, berez, egingo diogu, bueno, Kepa Junkeraren urtebetetxea orain dala hilabete bat izan zen. Eta orain maiatzean aurkezten du bere diska Kamaleoiak. Estatuko musikariekin egindako kolaborazioen bilduma. Eta pentsatu dugu beraren txat, Eta kinu bat ingo dio zue horrei. Gaztelugatzeko martxa eskainiko diogu maizuari. Ona. Ba, launak, garbitu hemen eskuak, eta irrikitan gaude zuen instrumentua hartu eta dantzan jartzeko. Ados? Bai. Garbitu eskuak bilola, zegasai. Venga. Hemen dazkau gure estrangolapetillak, ikusi zuen nyokila bezala nola azten dian gora igotzen dianian, ia inda daude, ateako ditugu, hemen dakau gaztan krema eharra, hemen perretxiku salteatuta, eta hemen indeun saltxia bikaina gainetik botatzeko. Oantxe gatoz, hauek eskua garbitu, esku soinu, pandero eta platerakin. Oantxe arte lagunak. Guk, beti, Kepa Junkerrekin, beti iten duk nire bihusian, eta beti Kepa Junkerra nire bihusian. Eta hengo dugu, gaztelugatzeko martza, bidaren omenez. Ona. Bikote, irrikitan gaude zuei entzuteko. Venga, hasi nahi dezuenian, ni hemen ja platera aratzen hasiko naizta. Ona, bikote, Zorionak, hoi da hoi, energia dakazuena, Beitu nola bukatu behar deuna, Botako dio hemen, bertate zuen nasketa hau, Mika txilamarrea rein dio gorkoan. Bikote, bota bostekua. Eskerrik asko, jartzen dezuen girua gatikan, eskerrik asko, eta jarraitu horrela, eta gu galdeun aurrin hemen jarraituko deuzu galdatzen. Bezarka da ondio zuei, eta zuetan hoi. Agur laguna.